Egunon guztioi eta ongi etorri. Buenos días a todos y todas y bienvenidas a esta segunda Egunon, jornada ongi etorri. De la conferencia internacional Nazioarteko eraldatu edo kolapsatu para tiempos de emergencia climática kongresura. Que hemos organizado desde EH Bilduk eta GUE-NGL antolatutakoa. Atzo, izan genuen gure lehenengo jardunaldia eta dagoeneko hasi ginen hausnarketekin larrialdi klimatikorako behar ditugun politikei buruz hitz egin genuen, aipatu genuen larrialdi klimatikoa izibergaren punta besterik ez dela eta arekin lotuta beste aldi krisialdi batzuk daudela, bioaniztasunarena, krisialdi energetikoa besteak beste, eta baita ere esan genuen zibilizazioaren krisi posible batean ere aurrean dugula, aztertu egin genuen krisialdi hori, eta aztertu genituen ere ingurumen justiziaren ikuspegitik. Cuáles son las respuestas que se están dando desde la Unión Europea. Zer nolako erantzun ari diren ematen Europar Batasunetik. Bestalde, multinazionalen ikuspegitik, botere militarraren ikuspegitik, aztertu genuen krisialdia kontuen hartuz ere, segurtasunak zer esan nahi duen krisialdi honen aurrean. Beraz, hausnarketari ekin genion, erantzun posible batzuk aztertu genituen esan bezala, larrialdi klimatikoaren aurrean, eta baita ere izpide izan genituen, itun berdea, Green New Deal, ikusi genuen, ea horiek benetako irtenbideak ote diren edo itxaropen faltsuak diren, aztertu genuen, eta azkeneko panelean, Europako klima politikoen gako batzuk aztertu genituen. Esan bezala beraz, atzo eztabaidatzen hausnartzen hasi ginen, erantzunak emateko larrialdi klimatiko horri, eta gaur berriro heltzen diogu eztabaidari eta hausnarketari. Lehenengo panel honetan, bosgarrena denean, aztertuko dugu zer nolako bide egin beharko dugun eraldaketa sozioekologiko hori egiteko, zer nolako bide ditugun jasangarritasuna edo iraunkortasuna diseinatzeko, eta hitz egingo dugu ere zehazki Euskal Herrian egin beharko dugun eraldaketa horri buruz. Hasteko, iraunkortasunaren bidea diseinatzeari buruz hitz egingo dugu, horretarako Iñigo Capellán, Juan Requejo eta Maribi Ugarteburu ditugu gurekin. Eta baita ere Joseba Permatx izango dugu gurekin errelatore lanak egiten. Besterik gabe, beraiei emango dietitza, haiek azalduko baitute zer esan nahi duen lurralde antolaketak eredu bat eratzeak, zer esan nahi duen agroekologiak, elikagaien subiranotasunak, jasangarritasuna diseinatzeko bidean. Eta besterik gabe, aurkezpenekin hasiko naiz, Iñigo Capellán dugu lehenik eta behin, eta berak hitz egingo digu energia transiziorako simulazio ereduen doain eta mugei buruz. Bera ingenieria eta doktorea da ekonomian, Valladolideko Unibertsitateko Energiako Ekonomiako eta Sistemen Dinamikako taldeko kidea da, eta bere ikerketak energiako, ekonomiako eta ingurumeneko sistemetan eta modelazioan jartzen dute arreta. Energia berriztagarrietarantzko trantsizioa, baliabide fosilak agortzaren edo klima aldaketaren testu inguruan. Egunon, lehenik eta behin eskerrik asko gonbidapenaren gatik. Beti da plazerra gure lanarekiko interesa duen jendea ezagutzea, eta gu pozik ari buruz hitz egiteko aukera dugulako. Nik simulazio ereduei buruz hitz egingo dizuet, eta lehenik eta behin gustatuko litzaidake azpimarratzea zein den ohiko ikuspegia trantsizio energetikoaren modelo. Egiteko modelizazio lanak egiteko modelo edo eredu zehatzak erabiltzen dira. Eta arreta jartzen dugu honetan, erregai fosiletan oinarritutako gizarte badugu, eta ideia da ea nola kendu erregai horiek, nola sartu berriztagarriak horiek ordezkatzeko eta gizarteak orain arte bezala funtzionatzen jarrai dezan. Eta eredu hauek isolatuta daude,
Izan ere, energia beste modu batera sortzera bideratzen direlako, geografikoki ere isolatuta daude, Europar Batasunarentzat, Espainiarentzat egindako ereduak direlako, mugatutako eskualde batentzat egindakoak direlako, eta horrexegatik nahiko simplistak dira, munduaren ikuspegi hori sartzen badugu behintzat. Isolatuta egoten dira gizarteaz gainetik, begiratu gezia norabide bakarrekoa da. Eta gainera ez dute kontuan hartzen gainerako biosfera. Gero adibide batzuek emango dizkizuet. Eredu hauek optimizazioan oinarritzen dira ere bai, kostu monetarioa minimizatzea dute helburu, eta sistema eta teknikarik alik eta merkeenak erabiltzen saiatzen dira. Beraz, optimizatu nahi duten gauza bakarra horixe da, kostu monetarioa. Gero ere hitz egingo dut honi buruz. Eta eredu tipiko batzuk ere aipatuko ditu, segurazki ezagunak izango dituzuelakoan. Hemen ikusten dugun lehenengo arazoa, ideia ez litzatekeelako izan behar berriztagarrietarako bide bat egitea, helburua litzateke sistema jasangarri bat izatea. Berriztagarria izan daiteke jasangarriaren sinonimoa, baina ez du zertan horrela izan, eta hemen duzue diagrama nahiko ezagun bat, planetaren 9 mugena, eta diagrama honetan ikusten dugu klima aldaketa, eta hor dagoeneko segurtasunaren langa gainditu dugu, baina baditugu ere beste 8 muga literatura zientifikoan zehaztu direnak, eta horietan ere muga gainditzen baditugu biosfera asko aldatuko dugu, eta ondorio nahiko aurresan gaitzak eragingo ditugu. Gizakientzat eta gizakien gizartei eragingo dizkieten ondorioez ari gara. Beraz, horiek garrantzitsua dira, baina dimentsio gehiago daude. Batzuetan ikusten dugu zatik gris hori, hor ikusten da zenbateraino aldatu den, eta batzuk klima aldaketa baina gehiago aldatu ira dagoeneko biodibertsitatearen arazoa. Ikusi dut atzo zehazki horri buruz hitz egin zenutela, beraz ez naiz berriro sartuko horretan, baina hor dago biodibertsitatearen arazoa, badago ere lurren erabileraren aldaketarena kontuan izan dezagun. Planetaren 40-50 bitartean gizakiok erabiltzen dugu, lau da planetaren ia erdia gizakiok erabiltzen dugu. Eta gero fosforoaren eta nitrogenoaren fluxu biokimikoak ditugu, eta klima aldaketak ez du soilik karbonoarekin zerikusia, ziklo horiekin edo fluxu horiekin ere zerikusia du, beraz hori hor dago. Eta 9 dimentsio horiek garrantzitsuak dira, jasangarritasunari dagokionez, baina baita ere ingurumenaren jasangarritasunari dagokionez, garrantzitsua da ere baliabide naturalen kontsumoari erreparatzea. Batetik baditugu berriztagarriak ez direnak, hor daude fosilak edo mineralak, eta berriztagarriak ere erauzen diren ez berriztagarri horiek sortzen direna, baina modu azkarragoan erauzten badira, orduan ez dira berriztagarriak ere, beraz, gure iritziz, garrantzitsua da elementu horiek guztiak kontuan hartzea trantsizio energetiko bat diseinatzen ari garenean, baldin eta gure helbura baldin bada sistema jasangarri bat lortzea. Berriztagarrietan batez ere aldaketa klimatikoaren irtenbidean jartzen dute arreta eta beste dimentsioak ez dituzte kontuan hartzen. Guk abia puntutzat oinarri bat dugu eta da, berriztagarrietarako trantsizio hori ez dela izango lehenengo diagraman zirudien bezain erreza. Ez da fosilak deskonektatzea eta berriztagarriak aktibatzea. Gauza asko sakonagoa da eta adibide batzuk emango dizkizuet. Adibideak ez, datuak, datu fisikoak emango dizkizuet. Hemen ikuste dezakezue gaitasun energetikoaren dentsitatea energia iturriaren arabera. Beraz, baditugu hainbat eratako teknologiak, fosilak danak bateratuta daude, eguzkerena, biomasa, aire energia, eta berrorik ikus ditzakezue. Eta ardatz bertikalean ikusten ditugu zer nolako dentsitate duten. Hau da, zenbat potentzia instalatu daiteken metro kuadro bakoitzeko. Beraz, hemen argi eta garbi ikus dezakegu erregai fosilek dentsitatea handia dutela eta horrela azalera oso txikiarekin, normalean lurpean egoten direlako gainera,
baditugula metatuta dagoen energiaren deposito handiak erabilia alizateko. Gero, baditugu ere, bestalde, beste lerro hauetan, zer desberdintasun dagoen fosilek dentsitate handiena ehunean dute. Berriztagarriek berriz 10ean gehienez ere. Beraz, horrek esan nahi du azalera askoz handiagoa beharko ditugula eta azalera gehiagoz gainera potentzia handiagoa beharko dugunez mineral gehiago beharko ditugu. Atzo Alicia Valero pentsatzen dut sakon hitz egingo zuela honi buruz. Beraz, material asko beharko ditugu eta ez soilik asko kopurutan, anitzak, era askotakoak ere beharko ditugu. Eta honetaz gainera, energia dentsitate txikiaz gainera, badago beste ezaugarri biofisiko bat berrizagarri dagokienez, eta da ez direla jarraiak. Hor, petrolioa, gaza, ikatza, handel batean metatuta baldin baditugu, biltegiratuta baldin baditugu, nahi eran erabiliali izango ditugu, guk nahi ahala. Eta hau esan behar dugu, kontuan izan behar dugulako berriztagarriak ezin ditugula guk nahi bezala erabili. Ez direlako modu jarraian egoten hor. Eta orain gertatzen dena da, berriztagarriek ematen ez dutena, ez berriztagarriekin hornitzen dela. Eta kontuan izan behar dugu, hemen ikus ditzakezu Red Eléctricaren datu errealak, Espainiaren datuak dira, 3-4 urteetako datuak dira, eta askotan esaten zaigu, ongi sakabanatuta geografian, eta beste neurri batzuk hartuta, ez dagoela arazo hori, hemen ikus dezakegu, benetan arazo zaila dela eta ez datzala irtenbideak soilik geografian zehar sakabanatzean. Aldaketa daude, uda eta udazken bitartean, iturri energetiko bakoitzaren zat, argi eta garbi ikusten dira hemen, eta datu horiek, ba, pixka bat ikusteko argiago, nola islatzen den irudietan nik aipatzen dituan hauek. Berriztagarriek, noski, CO2 emisioak, berotegi efektuko emisioak murrizten laguntzen digute, baina instalatutako almen handiagoa beharko dugu energiko puru berbera produzitzeko. Eta hori dela eta lursail gehiago beharko ditugu, material gehiago beharko ditugu, eta biosferaren fluxuen kooptazioa beharko dugu, eta hori interesgarria da. Ez dago denbora ere ez gehiegi sakontzeko, baina kontuan izan behar dugu biosferak honela funtzionatzen duela. Nola esan? Biosferak berriztagarriak beharko lituzke funtzionatzeko, nutrienteak garraiatzeko, beharrezkoa diren elementu kimikoa garraiatzeko, korronte ozeanikoak eta abar behar ditu. Eta gu, berriztagarri asko koptatzen baditugu, horrek biosferaren funtzionamenduari eragingo dio. Beraz, hemen eskalaren kontua sartzen da. Eta trantsizioa egiteko beharko genituzkeen eskalekin, benetan eragin handia izango genuke biosferaren gainean. Etenak daude, esan bezala, berriztagarrien horniduran. Eta horrek zaildu egiten du gaitasun handiagoa izatea. Garraio gehiago beharko dugulako, lotura gehiago, konexio gehiago, eta honek aurrekoarekin lotuta, ba ikusten dugu ez duela irtenbide benetako bat ekartzen. Honetaz gainera, honek guztiak elkartuta eragin dezake berotegi efektuko gazen emisioek gora egitea. Zeharka bada ere. Ongi, azkarrago pasako dut hau. Ikusi dut ere, atzo hitz egin zutela ekosistemei buruz, biodibertsitateari buruz, horrexegatik ez naiz horretan luzatuko. Interkonexio hauek eragina izango dute habitatean, paisaian, horien fragmentazioan. Ongi. Eta orain duela gutxi, amaitu du berri dugun
lan bat dugu, azterlan bat, orain berrikusten ari direna, eta horri buruz hitz egin nahi dizuet. Aztertu dugu, ea zenbat azalera beharko genukeen berriztagarrien helburuak lortuko bagenitu, Europak ezarritakoak. Eta simulazio batzuk egin genituen, ebaluazio bateratuko sistema baten bidez, eta eguzki energiak elektrizitatearen 40% hornituko balu 2050ean banaketa geografikoko mapa hau izango genuke. Espainian guztira eguzki energiak hartuko luke lursaila gaur egun urbanizatuta dagoen lursailen 3koitza beteko luke, eta gian gutxi irudituko zaie ezagutzarik ez dutenei, baina lurrazale edo azalera handia da hori. Eta gainera kontuan hartu behar da, ea non jarriko den hori. Eta azterlan honetan ikusi genuen, azaleraren erdia soilik erabiliko zela hemen kontsumitzeko, eta gainerakoa erabiliko zela Europako beste lurraldeetara esportatzeko. Eta noski optimizazioa helburu izan da, esango dute, ba, Espainian eguzki gehiago baldin badago, ba, handik esportatuko dugu Europako beste herrialdeetara. Eta hor, herrialden arteko justiziari dagokionez, ba, pentsatu beharko genuke, ea guk jango ditugun inpaktu horiek, ea nahikoa izango den, horrek emango duen onura edo ez, eta alabada norentzat diren onura horiek. Aliziatzo hemen egon zenez ere, ez dut honetan gehiegi sakonduko, baina azterlanek erakusten digute fosilak berriztagarriekin ordezkatzen baditugu, elementu zikliko batzuetan arazoak sortuko dira. Hori erakusten digute azterlanek, eta biziklatzea bera ere ez da irtenbide bat. Mineralak sartu behar baditugu ekonomian, orduan horrek esan nahi du ezin dugula biziklatu dugunarekin, eta mineralak sartu behar baditugu orduan beharko dugu mehatze lan hori, eta orduan horrek ondorioztatzen du, ba, ez dela irtenbide bikain bat. Askotan pentsatzen da berriztagarriek sekulako potentziala utela, pentsatzen dut denok ikusiko zenutela Afrikako irudi satelite hori, ez da? Ikusi daiteke arreta Saharan, eta Saharako lauki txiki batekin honekin mundu osoari energia emango genioke, hori da adibide tipiko bat, ez da? Noski, hor potentzial motak bereiztu beharko genituzke. Ez nahi xetasun handiz arituko, baina pentsa dezagun potentzial teorikoan, bai, noski hor dago teorikoki Sahararen potentziala, gero dago potentzial geografikoa, eta da Saharako zenbait zati ez dauden beteta dunekin, hori horrela baldin bada hor zaila izango delako energia sortzeko planta bat sortzea, eta dunak esan ditut, baina hor daude ere maldak eta abar. Eta gero badaude potentzial ekonomikoa, potentzial teknikoa. Potentzial ekonomikoa zer da, ea errentagarria izango den, garraiatu egin behar delako, mantendu egin behar delako, langileak izan behar direlako. Eta gero guk taldean darabilgun potentziala dago, potentzial tekno jasangarria. Eta hor uztartzen dira muga teknikoak, hau da, teknologian noraino heltzen den benetan gaur egun, eta benetan jasangarria den ala ez. Ba, parke naturaletan ez jartzea, biosfera ez hondatzea, berriztagarriak ezarriz. Beraz, benetako potentziala, teknojasangarri hori, teorikoa baina askoz txikiagoa da. Mapetan ikusten dugun edo erakusten digutena, baina askoz txikiagoa da. Beraz, orain sarrera moduko bat egin dizuet, datuekin erakusteko berriztagarriak nabarmen eskalatzeko horrek ondorioak izango dituela sistema energetikoaz kanpo, materialen aniztasunean, biodibertsitatean, eta kontuan izan dezagun ere zer nolako inbertsioa beharko genituzken. Trantsizio handi batekin nahi badugu estatuak edo dena delakoak gaur egun beste gaietara bideratzen dituen inbertsioak honetara bideratu beharko ditu. Eta gian gauza batzuk irudituko zaizkigu, ba, ez direla beharrezkoak,
Baina kontuan izan dezagun, inbertsioetarako dirua honetara bideratzak sistema osoan eragina izango duela. Beraz, sistema edo proposamen konbentzional honetan zeinetan fosilak kentzen ditugun berrizagarriekin ordezkatzeko, ba ikusten dugu ez dela eraginkorra, biosfera kontuan hartu behar dugulako, eta alden neurrian saiatu behar garelako trantsizio honek dakartzan interakzioak ikusarazten biosferarekin dituenak. Eta orduan ulertuko dugu helburua ez dela soilik berriztagarriak jartzea, sistema benetan jasangarriak lortu nahi baditugu. Eta horra amaitzen dut lehenengo zatia, orain medea ereduei buruz hitz egin nahi dizuet, simulazio ereduak dira. Eta guk ikerketa taldean garatu izan ditugu Valladolideko unibertsitatean HOGEI proiektuaren barruan, horregatik eman diegu medea izena guk ere eredu hauei. Labur-laburra aipatuko ditut. Simulazio eredu batzuk dira, ez dira optimizazio ereduak. Hau da, gure helburua ez da optimizatzea, gure ustez ez duelako zentzu handirik, denbora matematik gero azalduko dut hori. Baita ere hiru eredu ditugu geografikoki, hasieran esan dudanagatik, ez zaigulako iruditzen herrialdeak modu isolatuan simulatzea ez badugu ingurunea kontuan hartzen. Horregatik informazioa beharko dugu mundu mailako arazoa delako, aldaketa klimatikoa, baliabideen eskuragarritasuna ere globala da. Beraz, ikuspegi hori beti kontuan izan behar dugu. Horregatik guk sistema konplexoaren ikuspegia mantentzen dugu gure ereduetan. Hau da, interesatzen zaigu dimentsioen arteko interakzioa eta ez hainbeste dimentsio oso zehatz bat izatea. Barkatu Inigo, bakarri jakin dezazun 3 minutu geratzen zaizkizula. Eskerrik asko. Ongi, ba azaldu nahi duzen pixka bat nolakoa den eredu hau eta bukaeran ondorio batzuk simulazioa hauetatik atera ditugunak. Guk hemen ekonomia ulertzen dugu eskarianen eta produzitzen denaren arteko harreman hori bezala, gero hori energian ere isladatzen da. Hori baliagarritasun edo eskura dagoen energiarekin alderatzen dugu eta ikusten dugu ea gai garen eskari energetikoa betetzeko. Sortzen den energiari dagokionez azpiegituren beharra dugu eta azpiegitura horiek mineralak behar dituzte eraikitzeko, eta mix energetikoaren arabera emisioak sortuko dira eta emisioen arabera inpaktu batzuk izango ditugu klima aldaketaren gainean, ekonomiaren gainean, eta badaukagu ere informazioa lurren uraren erabilerari buruz eta inpaktu sozial eta ambientalaren datuak ere baditugu. Beraz, labur-labur ikus dezazuen hainbat dimentsio daudela, elkarri lotuta daudela eta guri hori interesatzen zaigula, hori ikertzea. Eta inork interesa badu, eredu hau azertu nahi badu, online ikastaro batzuk antolatu ditugu, bideo oso labur batzuekin, tutorial batzuekin, ariketa batzuk prestatu ditugu eta inork interesa badu horrelako tresna batean proba ezazue. Badakigolako badagoela jendea benetan honekin ikusi duela baliagarria dela eredu bat planteatu ahal izateko. Orain arte zer emaitza izan ditugu artikulu hauek? Argitaratu ditugu, eskuinean ikus dezakezu zein den gai orokorra, ekonomia eta energia, itzulkin energetikoaren tasa, ez iteman denbora aipatzeko, intentsitateak, badugu ere Europar Batasunaren mailan egindako lan bat, garraioari buruzko lan bat, eta abar. Ba, jakin nahi baduzue gehiago ni buruz, ba begiratu itzazue. Eta amaitu aurretik, hain abstraktua izan ez dadin, nire hitzaldia, emaitza zehatz batzuk aipatu nahi ditu, duela gutxi argitaratu ditugu eta nahiko oihartzun izan dute eta bada munduko garraioaren deskarbonizaziorako estrategiai buruzkoa. Ikus dezazuen zer egin daitekeen eredu honekin. Guk lau estrategia testatu genituen, guk identifikatu ditugu
estrategia garrantzitsu bezala mai gainean daude, oso desberdina dira elkarren artean eta aztertu genituen ikusteko ea zer onura eta zer eragozpen zituen bakoitzak. Batetik joera, aztertzen dugu business as usual deritzen hori izan daiteke, ibilgailu elektriko altua edo handiak, hau da, bat eta ibilgailu arrunt bat elektriko batengatik ordezkatzea, hau da, ordezkapena izatea bat baten truke, bestalde dago beste aukera bat, dela autoen ordez bizikleta elektrikoak jartzea, eta gero badago mugikortasun arinerako trantsizio egiten duen eredu bat, ba, bizikleten alde eta barren alde egiten duena. Eta baita ere, hor kontuan hartzen zen bideragarria izateko etengabeko hazkundearen beharra ez duen ekonomiaren elementu hori. Eta hemen ikus ditzakezue CO2 emisioak. Azkar-azkar esango dut, lehenengo hiru eszenarioak hazkunde ekonomikoan oinarrituta zauden eta trantsizio teknologiko desberdinekoak zirenetan, etzen lortzen artikuluan ezartzen genuen helburu hori betetzea. Hau da, 180ko murrizketa hori, Europar Batasunak ezartzen duenaren parekoa den hori. Eta deshazkundea proposatzen zuen eredua zen muga materialekin talka egiten ez zuen bakarra. Zer dago emisio hauen atzean? Goiko panelean ikusten dituzue ibilgailuak milioika kopurutan adierazita, eta hor ikus daiteke trantsizioa ibilgailu arinetara, eta energiari dagokionez murrizketa oso handia da. Harremanez lineala dago hemen, ibilgailuak arinagoa direlako eta garraio publikora bideratzen ari garelako erabiltzaileak. Energian ikusten dugu aldaketa handia dagoela tren elektrikoa, autobusak eta barrera bilita. Ongi, ba amaituko dut. Gure esperientzia medeas ereduekin simulatuta, zer ondorioztatu dugu, zer ikusi dugu, zer kontatu nahi dizuet nik ikasi dugunari buruz. Ba, lehenik eta behin, biztan dago beharrezkoa dela trantsizio bat egitea, baina berriztagarrietarako trantsizio horretan paradoxa bat dago, zenbat eta azkarragoa izan trantsizio hori, orduan eta handiagoa izango da sistemaren bideragarritasunaren gaineko presioa, inbertsioak, material mineralen beharrak eta abar horregongo liratekelako. Gaur egungo energia mailak hornitu nahi baditugu eta etorkizunean handiagoak izango direla pentsatu dezakegu, ikusten dugu berriztagarriek muga biofisikoak dituztela eta orduan praktikan potentzial txikiagoa dutela. Garraioaren adibidea jarrita, ikusten dugu ereduetan faktore hauek sartzen baditugu, emaitzak eraldatu egiten direla. Ez direla simulazioetan lortzen direna gure simulazioetan, aldiz, erakusten dugu, frogatzen dugu, berriztagarriek ezin dutela hazkundearen paradigma mantendu, eta deshazkunderako paradigmak behar ditugula. Eta azkeneko hausnarketa bat, interesgarri izan daitekena ezabidari dagokionez, optimizazioari eta simulazioari dagokionez, ikusten dugu testu inguru honetan ziurgabetasun handiak ditugula, jasangarritasuna eta ongizatea kontzeptu multidimentsionalak direla, eta hor optimizatzeak ez du orainolako zentzurik. Nola optimizatu, zer irizpiderekin? Ez badago irtenbide tekniko perfekturik, ulertu behar dugu erabakiak maila politiko eta sozialean hartu beharko ditugula, kontuan izan da aukeren alde onak eta txarrak. Eta hor teknologoek ez dugu aholku bat eman behar, erabakia maila sozial eta politikoan hartu behar da. Eta azkenik, jakin nahi duzunentzat, medias proiektua amaitu zen, baina Valladolidetik jarraitzen dugu lanean, Locomotion proiektuan, ez dakit ezagutuko duzen, baina sartu webgunean eta interesatzen bazaizue, ba, newsletterrean arpietu zaitezkete, edo nahi duzuena, hemen bukatuko dut, eskerrik asko. Gorarazi, urrengo
izlarira pasatu aurretik, aukera izango dugula eztabaidarako hiru ponentzien ondoren. Esan, zuen galderak bidalditzak ez zuela, ordu zuen txataren bitartez. Inigok aipatu diguze implikazio dituen energia berriztagarrien implikazioak beti ere sistema energetikotik kanpo eta implikazioetako bat berak esan du lurraldearen erabileran dago. Hain zuzen ere, horri buruz hitz egingo digu urrengo hizlariak Juan Requejo, hementxe dugu gurekin. Juan Requejo hitz egingo dugu, digu lurralde antolamendu autosufizientzia konektatu bati begira. Juan Requejo prestakuntzaz ekonomialaria eta geografoa da, planifikazioaren alorreko konsultorea lurraldearekin lotutako hainbat gaitan. Energia, turismoa, nekazaritza, industria, etxebizitza, lurraldearen antolamendua eta hirigintza. Europako, Amerikako eta Afrikako hainbat herrialdetan lan egin du, nazioarteko erakunde eta gobernuentzat administrazio maila guztietan. Juan, eskerrik asko eta hitza duzu. Egun on. Barkatu, baina soinua bikoiztuta iristen zaigu. Pixkana saiatzen gara zen agertoki honetan funtzionatzen has lehenik eta behin esan nahi dugu. Arazo handia dugula. Sentitzen dugu, baina soinu problema konponduko ditugu. Eta eran referente funtsezkoa da. Ongizate maila hobetarako. Eta aurkezpena ateratzen den bitartean, gustatuko litzaidake esatea. Barkatu, ze pixkate kanpo nengoen bain. Bi galdera funtsezko daude, eta horiek erantzun barritugu. Lehenik eta behin, bi erreferente orokor hori, hau da garapen jasangarri hori, Nazio Batuak hartu zuena helburu orokor gisa, zer esan nahi du eta baliozkoa den mundu guztiaren zat? Eta bigarren galdera da, printzipio antzeko bat, hau da resoluzio orokortu bat, hau da zer da plangintza? Gu bizigare munduan esaten dugu, zerbaitik ez badu funtzionatzen, hori gertatzen dela, ez duelako plangintza egokirik. Gizarte tradizionalean bere adierazpide nagusiak dituenak eta oso desberdinak direnak, ze natura beti desberdina da. Eta herrien geografia desberdina delako. Eta horregatik soluzio desberdinak daude behar, oinarrezko beharra konpontzeko. Baina hala ere, hori desagertu egin da. Eta hori inposatu eginda benetan erreferentzia dun bakar gisa. Eta kosmologia honetan lehen da bizi arrakasta handia izan du erregai fosilak eta teknologiaren elkarketa diabolikoa. Eta horrela horrek eragina izan du elikaduran. Eta ondorioz populazioa hazi eginda, bizitza luzatu eginda herri garatuenetan. Eta gainera mota orotako produktuak egon dira eskuragarri lehen etzegoenean. Hori nahi du planeta osoa. Eta pentsatzen dugu Ingalaterran sortu zen arrakasta hura duela zenbat mende natura fabriketatik kanpo utzita. Eta prozesua ulertzeko modu kontrolatuak ezarriz, uste genuen denon konponbide emango zuela. Beraz, zerbaitek ez duenean funtzionatzen, uste dugu ingenieritzaren diseinua rebisatu behar dugula, ze konponbide bat egon behar
baitu. Azken batean dena auzi teknologiko bat delaka. Eta hori ez da egia. Ez da egia, ze ikusi baitugu, gertatzen diren aldaketak, egia esan, alde batera uzten dutela, lurralde bizi batean bizi garela, hiri bizietan bizi garela, sistema bizietan, eta batzuetan prozesuen eskalak gainegite estratosferiko bat sortzen duela. Eta Nazio Batuak eta planeta osoan, Inigok esan duen bezala, badago CO2 biren metaketa atmosferan eta beste hainbat arazo daude. Elkar ulertzerik ez dagoelako, gure realitatea ondo ulertzen ez delako, errealitate organiko bat dela eta muga biosferikoak dituela. Hau ez da bakarrik auzi teknologikoa, hau da nola konpontzen dugun ekoizpena eta garraioa, baizik eta funts oso transzendentea du lurraldearen antolakuntzan. Ez gara gai izango modu egoki batean negutegi efektuko gasak murrizteko, ez badutugu birbanatzen lurraldeko erabilerak. Hirietan, eta hor bizi da populazio gehiena, hirietan egunero milaka lagunek garraio batekin behar balin badute, garraio publiko eta pribatua makarren mekanizatu daitekena lanera joateko, edo ikasteko, edo elikagaiak erosteko, orduan nekez izango du konponbide bat. Beraz, errebisatu egin behar da, eta sakon, zer den lurraldea. Gero, ulertu behar dugu ere nola funtzionatzen duen hiri bateko oinarrizko metabolismoak. Metabolismoa edozein zelula eukariotoan da prozesu jakin bat zeinaren bitartez bizitza bermatzen den. Beraz, nire gorputzak etengabe ur oszilazio izan behar ditu, elikagaia ere bai eta energia. Eta egin beharreko funtzioak egin behar ditu, noski, baina baita ere bere hondakinak eliminatu behar ditu, ez baditut hondakinak eliminatzen, oso gaizki ibiliko naiz, hiriek ere prozesu metabolikoak dituzte. Prozesu metaboliko horiek orain, ziklo ireki batekin egiten da. Energia munduko dozien tokitatik dator, ura gero eta urrunagotik ekartzen dugu, hondakina, frakzio sailkatuak berrerabili egiten dugu, baina beste zati bat oso urrundoa Afrikaraino. Beraz, behar dugu gero eta espazio handiagoak, energia kontsuma handiagoak, oinarrizko euskarri metabolikoa konpontzeko. Horregatik, harreman bat ezarri behar izan dugu, eta irudi honetan oso ondo ikusten da. Hong Kong hemen ikusten da, populazio, kontzentrazioa, eraginkortasun handiko soluzioak daude, baina azkunde esponentzial bat dago. Hor daude edukiontzi batzuk, hoiek dira metafora simbolika garrantzitsuenetako bat gu bizi garen mundu honetan. Nik zerrenda bat egingo banu inguruan dudan guztiaz, seguru nik ikusten ditudan objektu gehienak edukiontzi batetik pasatzen da. Hori hemen ez da gertatzen, ez hau, ez hori, barkatu ez da, ekoizten hemen, dena edukiontzietan datoz. Eta hoiei esker antolatu egiten dugu konsumoa. Ze desakoplatua dago lurraldea eta konsumoa. Ez dago registro bat ere jakiteko zenbat produzitzen den hemen eta zenbat kanpoan bideragarria izateko. Estatistikak daude eta etortu beharra dago Euskadin alegin handia egiten dela horrekin materialen balantziarekin, baina urrun gaude erabaki egokiak hartu ahal izateko. Hau Santiagoko irudi bada, hor diseinu ondare gizadiaren ondarearen programa batean murgilduta egon gara, haren diseinuan Santiagon, Galizian, ez da bakarrik zura eta harria, ondarea da Santiagon aurkitu ahal izatea aurreko mende autorkikoetan zer egiten zen energia eta elikadura berresteko eskualdekoa etzen leku batean. Eta hori guztia erabili egin behar da teknologia aurreratuekin, hiriak deskarbonizatzeko, berako platu egin behar dira hiriak. Lurraldearen antolakuntzak
Orain oso desberdina izan behar du. Ez orain gutxi formulatzen genuenan plan urbanoetan gure arazo handiena zen ebaztea hiriak funtzionalak izan bartzutela. Eduki bartzutela izan bartzutena eta ondo konektatuta egon bartzuten autobidez, errepidez, trenbidez eta bitartean identifikatu lurraldearen parte bat intangible bihurtzen zena. Zeren eta ekosistema baliotsu eta oskor batzuen. Gainerako lurraldea okupagarria zen. Batez ere nekazaritza lurraldea, gero hitz egingo digu askoz hobeto Maribik horri buruz. Baina lurraldearen irakurketa desberdin egin behar dugu. Nekazaritza lurraldea ondarea da, batez ere lur bizia, adibidez gazteluak edo eraikinak edo erlijioetxeak, dira ezeguneak bezain garrantzitsuak edo padurak bezain garrantzitsuak. Nekazaritza lurra da gizadiaren ondarea aitortu egin behar da lurraldearen antolakuntzak bere osaigai nagusitzat izan dezan faktoren antolakuntzan. Irudi hau, panarkiaren irudi hau oso interesgarria da. Ze ezarri egiten du nola funtzionatu behar duten prozesu guztiek eta nola naturan funtzionatzen duten bezala, eta horrela oreka moduren bat bilatzeko retroelikadura bat izateko prozesu desberdinetan. Berriki, Inigok aipatu ditu eredu batzuk zeinetan hau oso ondo aplikatzen den. Guretzat oso garrantzitsua da, lurraldearen antolakuntza, alde batera uztea betidarik izan duen fascinazio mitologikoa, hau da, hiriak artefatuak dira, optimizatu daitezkenak, eta berez urbanistek, urbanistok hitz egiten dugunan piezei buruz, hitz egiten dugu ardatzez, bisagrez, esan edo ez buruan badugu mekanismo bat, artefaktu bat, eta uste dugu konpongarria dela analisien bitartez, parametrizitu alizateko hainbat zenbaki, eta nik emango du konponbidea. Izugarri gustatzen zaitzen, gustatu zaitzen Inigoren ponentzia. Simulatuko dugu, baina ez optimizatu. Guk zer egin behar dugu, lurralde soluzio organiko bat sortu, eta horiek sistema biziak dira. Zer dira sistema biziak? Sistema bizia, ikertzaile txiletarrak ulertzen bezala, maturana edo balerak, hiru maila ditu, metabolikoa, funtzionala, nerviosoa eta beste sistema zirkulatorio batzuk eta immunologikoa. Analogia bat egiten dugu, eta ulertzen dugu lurraldea edo hiriak funtzionatzen dutela modu berean. Eta beraz, sistema metaboliko batek eman behar du, bermatu behar du, ura, energia, materialak, hondakinak kanporatzea, hurbiltasuna eta elikadura hurbiltasunean, hau da zen dira lurraldearen eginkizunak ongizatea ematea ber komunitateari, baina baita bizi bideak komunitate osasuntsu batek sozialki liberatuta egon behar du eta sortu behar ditu berak behar dituen balioak ezin du etengabe bizi modu asistentzialean komunitate batek bere ongizatearen aspirazioa berdindu egin behar du sortu behar duen horrekin. Eta soluzio horiek ezin daitezkenez globalak izan eta deslokalizatuak oso ondo ulertu behar da, oso modu kompleksuan ekosistemek egiten duten bezala zer egin dezakegun guk dugunarekin eta gure prozesuekin. Beste maila bada identitarioa, hemen Li Margulis aipatu behar dut biologoa, berak aipatzen du sistema immunitarioa ez dela defentsa bat kanpoarekiko, baizik eta harremanetarako armada bada aldatu egiten duena, hiri aldatzen duena, ruralde aldatzen duena, ni pertsona gisa aldatzen duena da, nik deramadan bizit eta daramadan harremana. Eta zein modutan egokitu naiz aldaketetara. Horrek eraiki egin du nire identitatea. Hori da kontzeptu errelevantea hirietan eta lurraldetan. Ulertu beharra dago gainera erlazio mota hori plangintza onbat egin alizateko. Hemen ikusten da zelula eukarioto baten funtzionamendua. Glomerulo horiek dauden erdian, horiek mitokondriak dira. Eta oso lotuta daude leinu femeninoarekin. Eta izaki bizidunetan bermatu egiten da nutrienteak energian bihurtzea eta APC-en, hori da bizitzaren oinarria. Beraz, holako saiai batzu falta zaizkigunean, zelulak, izaki biziak arazoak ditu. Hirietan, sistema urbanoetan, soluzio desakoplatuetara joan gara lurraldean. Bilbok ura jasotzen du, Bilbo handiak,
Ebroaren arroan dauden eta Zadorratik jasotzen du ura. Eta 130 hektometro datoz arro lehor batetik Ebrotik, arro ez batera, Kantauriko arrora. Hor behar energetiko bat dago. Hau da jatorrizko kontzesioa edo emakida baliabideak transferitzeko Zadorratik goi lurretara, sistema hidrikoaren goi lurretara, Kantaurian, eta hori da Gran Bilboren hornitzailea. Eta kontra esanak daude, esate baterako, Bakion. Bakion guk blangintza urbanistikoa egin dugunean eta autosufizientzia konektatua ezarrena izan dugunean, zer esan nahi genuen. Ara, Bakion oroar ur nahikoa dugu lurpeko kaptazioekin, hidrogeologia ezagutzen dugulako, eta gai gara ura ateratzeko sistema alteratu gabe. Larriki alteratu gabe, beti dago alterazioaren bat. Desorekatu gabe esan nahi nuen. Baina, sistemaren kudeatzaileak putzu horiek itxi nahi ditu, ze nahi du ur aurre ikuspena ekonomikoki eraginkorra izan dadin, eta hori sortzen da, lortzen da eskalako ekonomiekin. Ze nahi du sistema oso handia izatea, aurre ikuspenak egiteko kudeaketan. Eta guk esaten dugu, ez, utzi Bakioko ura erabiltzen, eta lehorteak ditugunean izan ditugulako, orduan kondukzioa erabiliko dugu. Eta horri ditzen dugu autosufizientzia konektatua. Zer da autosufizientzia konektatua energian? Ba, hori egiten hasi gara eraikinetan. Zuk energia eman ura plaken bitartez goiko partean sartu fotovoltaiko bat, mikroeoliko bat klimatizatu, entalpia txikiko energiarekin, eta ez baldin bada beharrezkoa, eskaidazu elektrizitatea, eskaidazu energia, baina lehen da bizi, egizu alegin guztia, alek eta gutxien gastatzeko eraikin horretan, eta erregenerazio egiteko zure ingurunan, eta gero eskatu niri. Hori egin zakegu eraikin batean, herri batean, eskualde batean, hiri batean. Hori da autosufizientzia konektatuaren kontzeptua. Hemen dago Gran Bilboren sistemak nola funtzionatzen du. Hau ez da bakarrik Gran Bilbon gertatzen, area metropolitan du guztietan gertatzen da, Barcelona nera gauza berta gertatzen da, Madrid ere bai, Sevillari, eta baita sistema urbano guztiei, ezin bait ezpaitiete erantzuna ematen beren gurunei. Sevillaren kasuan, sinestezina da ez aplikatzea aurkikuntza handi bat, aljibea oso berria da, eta da ura gordetzea erortzen den egunetan. Eta hori segurenez asmatuko zuen MIT-ak Massachusettsen, eta ez dute aplikatzen Sevillan. Hau da, nola jarri eraikinean biltegi bat urabiltzeko, euria egiten duenean gordetzeko. Orain lan bat egiten ari gara Arabako Errioxan, eta ur gutxiago dagoenez, eta zer egin nahi duguan, uraren kudeak eta egin nahi dugu, hobea, eta gainera ur atzemateak egin nahi dugu, ze seguruenez, ere komenigarria izango da horrelako zerbait egitea. Hau da Euskadiko sistema energetikoa. Urari dagokionez, Euskadik ez du arazorik, ez balin bada une jakin batzuetan, Ebroko arroan batzuetan. Arazo kontzeptualak zituan, ez baliabide aldetik. Energian bai. Euskadiren mendekotasun energetikoa dramatikoa da benetan, izugarria da. Gaur egun erregai fosilaren mendekotasun handia dago batez ere, eta gainera elektrizitatea sortzen da batez ere kanpoan, beraz mendekotasun ikaragarria dago. Eta ez dago planteamendu sistemikorik, arazo honi aurre egiteko, hemen ez naiz geldituko, baina hau da zentro teknologiko baten irudi bat, baina ia gehiena erregai fosila da, lehen gaiko ari horiak bakarrik dira berriztagarriak, eta sartzen diren gehienak datoz kanpoan egiten den elektrizitatetik, berriztagarrietatik, kontsumoak oso handiak dira, eta ez dira bideragarriak. Hau da hondakinen partea. Hau da hurbileko elikadura, hau da patataren baliokate monetarioa. Hemen ikusten da Arabaren da bizi nekazariaren ekoizpena, oso zati txikia jasotzen du, baina badago kate kostu, kate eta baliokate izkaragarria konsumitzailearen zati ditxe arte. Hau errebisatu egin behar da.
Euskadiren autosuficientzia alimentarioa oso txikia da, baina 10-20% bitartean dago. Aldaketa erroteko bat egin behar da zentzu horretan eta optimizatu egin behar dira. Probetxu alik eta ondiena atera bertzaio hurbileko elikaduratik ohiturak aldatuz, ez badira ohiturak aldatzen, ez da ozer eginik. Dieta desberdinak egin daitezke eta sartuta hurbileko elikadura horri aurre egiteko. Sistema funtzionalaren ikuspegitik erreferentzia oso bizkor bat hiru fluxuei lurralde bat antolatzeko. Personen fluxua, salgaiena eta informazio eta ezagutzarena. Paleolitikoan historikoki bazeuden pertsonen mugimenduak eta salgaien mugimenduak. Hogeigarren mendean bi sistema hoiek biderkatu egin dira esponentzialki flujuari dagokionez batez ere salgaietan. 21. mendean, hirugarren sistema informazio eta edukiarenak egundoko protagonismoa hartzen ari da pertsonen arteko eta merkantzien arteko harremanetan. Pandemian ikusi dugu nola izan dugun osasun zerbitzua larrialdikoa informazioa trukatuz medikuen artean. Ez dugu zertan medikuaren gana joan ekintza mediko askoretarako elementu asko errebisatzen ari gara. Lurraldearen antolamenduak behar du gertakari berri hau ze energia asko aurreztu daiteke pertsonen mugimendua ordezkatzen badugu informazio eta eduki mugimenduarekin. Euskal Autonomia Erkidegoak hiri fragmentatu gisa funtzionatzen du eta Gasteizko egitura produktiboan ikusi ditugu tarteko produktua zen diren eta mugimendu ikaragarria dago. Hau da informazio mugimendua. Hau da autosuficientzia konektatuaren ikuspegitik uste dugu hau printzipi hasiera badela. Eta sartu egiten balin badugu lurraldearen antolakuntzan, urbanismoan sartzen balin badugu, orduan soluzioak sortuko ditugu metabolismoarentzat, askoz ere akoplatuagoak, lurraldeari akoplatuagoak, hiriak dauden toki horretan. Printzipio honekin lan egin zuen gizadiak betidanik, sedentarioa bihurtu zenetik neolitikoan, zeinean, herriak antolatzen zituzten pertsonek oso ondo ulertzen zituzten printzipio hauek eta oso ondo ulertzen zuten ziurgabetasuna eta kompleksutasuna. Ez zituzten gauzak simplifikatzen mekanikoki orain egiten dugun bezala. Beraz, urbanismoa egitea eta lurraldea antolatzea gaur egun esan nahi du ulertu egin behar direla prozesu naturalak eta akoplatu egin behar dugula haiek desorekatu gabe. Hori da guk dugun erronka. Hau da, etxe bizitza bakarrak aurkitu ditu gailu asko praktikoki autosuficientzia izateko, baina hau ez da soluzioa bakarra. Soluzioa da ulertzea nola funtzionatzen duen sistema hidrogeologikoak eta ikastea baserrietatik esate baterako. Baina gaurko egunean ez dugu autarkiara bihurtu nahi pobreziara eta 18. mendeko garestitasunera. Akoplatu egin behar dugu horrengo realitatera. Eta gure belaunaldiaren aspirazioetara eta hurrengoetara. Eta ikasi behar dugu, ikasi ahal izan dugun guztia, aurretik izan dugun garaio horretaz. Eta horretarako oso garrantzitsua da, irizpide batzuk aplikatzea. Hau da, kudeaketa adaptatiboa. Behar dugu plangintza desberdina. Ez plangintza bat fabriken antzera, baizik eta plangintza bat behar dugu helburua oso argi duena, baina badakiena ere bidea definitu egin behar duela prozesuaren bitartez. Hau da, AB bat, dena kalkulatuta du mekanikoa delako, eta adibidez navigazioak ezagutza handia du atzean, baina navigatzaile honenak erreakzionatu egiten dute haizearen arabera, ez dakite zer gertatuko dena 5 minutu barru edo 5 ordu barru, baina badakite nola erreakzionatu eta navigatu. Hori da egokitzen zaiguna gaur egun gauden prozesuetan. Ondorioak gero eskuragarria egongo direnez, hortxe jartzen ditut eta nire aurkezpena bukatuko dut. Gero ja denboran sartzeko eskerrik asko. Eskerrik asko Juan, gainera gero aukera izango dugu eztabaidatzeko eta agian hor aukera izango duzu gehiago sakontzeko zure ondorioetan. Eta gurekin zaudeten hoi, pantailaren bestaldean, gogoratu zuen galderak, zuen oharrak idatzi ditzakezuela txatean. Eta Juanek esan du nola lurralde antolaketatik arreta eskaini behar diegun bizitzaren beharrei trantsizio sozioekologiko bat egiteko, hain zuzen ere bizitza erdigunea jartzeko eta bizitza ardatz eduki nahi badugu, elikadura ardatz izan behar dugu.
Gure lapikoen buru jabetza berreskuratu beharko dugu, eta hain zuzen ere horri buruz hitz egingo digu Maribi Ugarteburuk, bera kazetaria da, eta irratian eta euskarazko prentxan jardun izan du Amorotoko udalean alkate izateago kitu zitzaion, eta udalbiltzako batzorde eragileko kidea izan da EH Bildun eta sortun jardun du. Eta orain berriro zinegotzia da Amoroton, baina Goiogane baserrian egiten du bere lan jarduna, altzoa deitzen den proiektu agroekologiko baten baitan. Ostatua eta etxeko mozkinekin egindako otorduak eskaintzen ditu, eta hortugintza agroekologikoan dihardu. Etxalde nekazaritza iraunkorraren aldeko mugimenduko militantea da, Etxaldeko Emakumeak taldearen baitan. Lehenengo eta bat, kursorea, Juan, mesedez. Eta, bai, tranquila, zai. Bueno, aurkezpena ikusten dugun bitartean apur bat izenburua esplikatu, ez? Ba, gure lapikoen buru jabetza berreskuratzea aldarrikatzen dugu. Hain zuzen ere, enajenatuta edo kanporatuta daukagulako buru jabetza hori egunero jaten dugunaren gainean, ez? Eta bai. A ber, orain. Ez dijoa. Bueno, ba horrela egin beharko dugu orduan. Ba ez. Hau baino lehen. Bueno, ba hori, ez tituloa eta azpitituloak dioena ere, ba uste dugu klabea dela. Agrobiodibertsitatea, ba, sekulako palabroa ematen du, baina, bueno, kontzeptu biak lotzen ditu. Hau da, biodibertsitatea zaintzea baita ere interbentzioa agrikolaren bitartez, ez? Hori izango delako gure bizitza asegurua larrialdi klimatikoaren aurrean, ez? Lehenengo eta bat, bueno, azalpen batzuk, ba, nundik hitz egingo dudan da nundik ez, pixkate argi usteagatik. Naizenetik, egunero bizi dudanetik, eta egunero bizi dudana da, bueno, ba, baserriko lanera buelta egitea, baina perspektiba agroekologiko batetik, txikitik, xumetik, eta baita ere, ba, baserrira bueltatzea, ekintza politiko bezala. Gaur egun, uste dut, gero eta argiago dagoela, nekazaritza iraunkorraren inguruan lan egitea, ezer baino lehen erresistentzia ekintza badala, eta hor kokatzen dut nire burua, ez? Etxalde mugimenduan, Etxaldeko Emakumeak taldean eta Etxalde berez Bia Kanpesinako partaidea da. Mundu osoko 200 milioi nekazari eta abeltzain txiki gaude, eta oso harro gainera, ba, Bia Kanpesinaren baitan 63 herrialde desberdinetan. Hortik hitz egingo dut, ez naiz biologoa, ez naiz ingeniaria agronomoa, ez naiz ekonomista, ez naiz aditua maila hoietan, baina egunerokotasunean bai saiatzen naiz beste nekazari agroekologiko eta txiki asko bezala, hobetzen, ikertzen, nola hobetu gure zaintzen dugun lur hori, nola barietate hobeak lantzen joan, nola diversifikatu gure produkzioak, nola merkaturatze bide zuzenak eta hurbilekoak hobetzen joan, hor gaude bide, proba bide jarrai batean beti. Eta nanoekonomian adituak izaten gara, normalean gure renta minimoetara ailegatu alizateko, pixkat denetarik egiten ikasi behar izaten dugulako, eta ni ere hortan ari naiz, ez da? Panelaren titulua eta ideia nagusia iraunkortasuna da, ez? Iraunkortasunaren bidea diseinatzen, eta pixkat hortxe lehenengo geldialdia egin nahi nuen, iraunkortasuna, baina ez soilik gizakion iraunkortasuna, baizik eta izadi guztiarena, eta hor gure ekodependentziaren ideia ez dugula inoiz ere ahaztu behar, ezta? Iraunkortasunerako gizakiok behar duguna, oso ideia sinplea, elikadura osasungarria behar dugu, ur
nahikoa eta edangarria behar dugu, aire garbia behar dugu, aterpe erosoa behar dugu, hori guztia kondizio osasungarrietan. Baina gaur da eguna sistema kapitalista honetan, hoiek ez da bat ere, lau klabe basiko hoietako, ez da bat ere ez daukaguna ziurtatuta populazioarentzat orokorrean. Eta horren barruan elikadura gure iraunkortasunaren epizentroan dago, erdi-erdian dago, egunero jaten dugu, eta behin baino gehiagotan alba da behintzat. Baina epizentroan ez dago elikadura, agenda politikoen epizentroan ez dago, hori ere ikusten dugu, ez? Orduan, bueno, interbentzio txo honetan bi ideia xede nagusi jarri nahiko genituzke, bata da elikadura osasungarria populazio osoarentzat, hori dela, bueno, ba gure iparra, ez, nolabait esateagatik, eta horrekin lotuta dagoen beste ideia. Lurraren biodibertsitatea zaintzeko, eta esan dugu lehen biodibertsitatea behar dugula, bizitza asegurua hor daukagula, espezie bezala eta planeta bezala, nekazaritza iraunkorra behar dugula berez, ba, biodibertsitate hori zaintzeko elementu gisa, ez? Bi ideia hauek lotuta egongo lirateke, ba, zirkulu amaitezin batean, nolabait esateko. Larrialdi klimatikotik, ba, gizakiok, ala izadia bera, ba, bueno, bizirik ateratzeko lurra zaindu beharra dago, ekosistemen bioaniztasuna, baina aldiz, agroindustria kapitalistaren hegemoniak bioaniztasun hori bat txikitu egiten du. Eta hori jada ez da nekazaritza. Merkantzia merkeen ekoizpen eta garraio masiboa eta globala eta toksikoa da. Eta agroindustria honen sistemak ezetz batzuk ditu eta kategorikoak dira gainera agroindustriaren sistemak ez du elikadura osasungarria ekoizten. Gaur egun kalkulatzen da 1800 bat milioi pertsona daudela munduan obesitate patologiko dunak, hori da adibide bat. Ez du ziurtatzen populazio guztiarentzako elikadurarik. FAO-ren arabera 9 pertsonatik bat gosez bizi da mundu honetan eta gaur egun. Ez du lurra zaintzen, pozoitu egiten du, ze agroindustria biodibertsitatearen galeraren eragile handienetako bat da, eta larrialdi klimatikoaren eragile handienetako bat da, bueno, gas invernadero deitzen diren hoien 45%-aren eragilea da, eta beraz hor daude agroindustria handi honen ba ezetza. Gainera, gudenon buruan ba ideia faltsu bat edo txertatzea lortu dute, ez? Uste dugu, irakatsi digute, mundu osoarentzako janaria egoteko nahita eskoa dela janari produzio hori termino masibo intensibistetan egitea. Eta ez da horrela, usteak erdia ustel dira, eta mito hoiek uste dugu, baserritarren mugimendutik, importantea dela mito hoiek desmontatzen joatea poliki-poliki, ez? Bia kanpesinaren bat datu batzuk gogoratuko ditugu, munduko populazioaren 20%-a gara, gutxi gora bera, baserritar txiki eta ertainak. Hoietatik, 60%-a emakumeak. Hau, mundu mailako zifrak dira, ez Euskal Herrikoak, gero ikusiko dugun bezala. Lur disponiblearen, nekazaritzarako erabiltzen den lurraren 20%-a soilik aldiz dago, baserritar txiki eta ertain hoien esku. Baina hala ere, hortik ateratzen da munduaren eta populazio osoaren eguneroko elikagaien 60%. Eta agroindustriarekin alderantziz justo gertatzen da. Agroindustriaren esku dago gaur egun nekazaritzarako baliagarri dagoen lurraren 60%-a dela, gauza, bueno, oso basatia. Baina hor ekoizten dena da beste 60%, alderantziz. Da gainera ekoizten dena ez da nagusiki elikagaia zuzenean, baizik eta ia dena da pentsuak egiteko eta konbustibleak egiteko baita ere soja eta arto transgenikoa. Sartu barik,
ba, lur hoien lanketarako egiten diren deforestazio eta interbentzio toksiko guztietan ez garela sartu ere egingo. Da ekuazio bat oso oso latza. Baina gatozen Euskal Herrira, ze mundu mailako betaurreko hoiekin ikusten dugu, jo, ba, baserritar txikiek lur hain gutxirekin horren beste likagai sortzeko kapasitatea baldin badugu, berez lur gehiago disponible euki eskero termino hoietan, bai, txikitasunetik, hurbiltasunetik, bai izango genukela kapasitatea populazio osoa di elikagaiak eskura jartzeko. Berez bai da posible, eta desmontatu ditzagun bestelako mitoak ze gezurra dira, ez? Hori mundu mailako betaurrekoekin, baina klaro, etortzen gara Hego Euskal Herrira, eta bueno, matiz importantea da gure ustez, ipar Euskal Herrian nekazaritzak eta nekazaritza iraunkorrak beste parametro batzu bizi ditu, beste historia bat izan dute, badituzte arazoak noski, baina ez da eman hemen Hego Euskal Herrian eman den etena. Eta errelebo problema ere ez daukatea inbestean, badituzte arazoak eta hor ari dira, baina bueno, gure aurretik doaz, hamarkada batzuk. Beraz, Hego Euskal Herrian zentratuko naiz, ba, hemengo panorama dalako, ba, ba, zuzenean bizi duguna, ez? Eta hemen etzaizkigu zenbakiak ateratzen, begiratu eskero lur erabileraren bilakaera adibidez, hau gaindegiaren kuadrotxo bat da, eta hor ikusten duguna goiko zirkuluan berde argiz baldin bada ba, ba nekazaritzarako edo izendatuta dagoen lur kopurua asko ematen du dela, baina berez ba evoluzioak azkenengo 30 urteetan beko ba bueno marrazkietan grafikoetan daude 1980-etik honako evoluzioa eskerrekoa da artifizializatu den lur kopurua eta tendentzia goraka da eta goraka jarraitzen du izaten naiz ta diskursoak beste erabatekoak izan orain eta eskubikoa da bestea, ez? Nekazal lurren bilakaera azkenengo 30 urteetan edo mantendu edo jeitsi eginda kasurik gehienetan, ez? Hori ba, panoramaren puntu bat. Zenbat gara, ba oso gutxi. 3, 4, 5, 6, 7, ez dakit kantak nola esaten zuen. Bueno, ba oso gutxi gara, gutxiegi gara. Eta hor dago problema. Hego Euskal Herrian biztanleria aktiboaren 1% soilik gara nekazari abeltzain. Eta hor sartzen dira, ez bakarrik agroekologikoak, hor sartzen dira danak. Berdin da zer edutan ari direnak, sumatorio egiten duzu, eta 1% soilik gara. Egunero jaten dugunaren 1% oso txikia da bertan ekoitzia, lehen Juanek esan duen bezala, zaila da portzentaje zehatz bat ematea, barazki eta frutatan oso oso portzentaje txikia, 4-5 izango litzateke, haragiak eta beste derivatuak sartu eskero igotzen da, baina bueno, oso oso portzentaje txikia, txikiegia. Baina aldiz potentziala itzela daukagu. Guk 0 kilometro kontzeptu hori eramango bagenu 150 kilometroko radio batera Hego Euskal Herrian kokatuta edo Ipar Euskal Herrian berdin zait 150 kilometroko radio horrekin aplikatuko bagenu logistika, bai, elikagaien logistika gertuko zirkuitoetan oinarrituta gertuko ekoizpen zirkuitoetan ornituko genuke behar dugunaren 165 gaur orain bai orduan bueno ba serpentza ematen du horrek ere ezta eta claro ba panoramarekin jarraituz ikusten dugu ba agrarian kotizatu izan duten gure kideen gu baino sarragoak diren nekazarien egoera zein da, ba, pentsioak negargarriak dira, abandonatu egin dira, da lotxagarria da, 600 eurora ez da iristen bataz bestekoa, hori da egoera. Eta zer esan, baserriko soldatei buruz, bueno, pues horrez dauka demoskopiarik, ez dakit, zein dan bataz bestekoa, ez dakigu. Baina egin dut, ba, demoskopia de cercanía, zaten dana, ez? Ba, nire inguruan,
zer dio jendeak? Bueno, ba, asko, nire kasua hori da, baina beste askorena ere bai, beste lan batzuekin tartekatu behar izaten dugu banekazaritzako jarduera errenta minimo bat lortzeko. Bestela ez zaigulako posible egiten. Da hori da, gutako asko eta askoren kasua. Eta beste batzuk lan jardun osoz nekazaritzan dihardutenak, ba, inguruan galdetuta, ba hemen zegoen, ez? Denetarik, ba, erantzunetan, ba, zegoen bat, esaten zidala, bueno, autonomoen kuota ordaintzeaz aparte geratzen zaigunaren laurdena erabiltzen dugu, ba, gure jarduera gastuetan. Claro, materiala, hasiak, landareak, data, hori, pues nos da pa sobrevivir. Hori da konklusioa nire inguruko kideek esaten dutenaren inguruan. Eta kide hoiek dira, ez hasi berriak, badara matzate, 6, 8, 10 urte badakiten nekazaritza egiten, hartzen ari dira ja esperientzia importante bat zuzeneko, ba, bueno, merkaturatzean, eta bar, ze nunbait alternatiba baldin badago txikian, diversifikatuan eta salmenta zuzenean da, hori ere argi esan behar da, egon badago, baina kontuak ba hor ez dira ateratzen paradoja handi bat ematen delako, ez? Bataz beste, ba ez dira iristen 1000 euroko soldatara, autonomoen kuota eta ekoizpen kostuak kenduzkero. Eta hori da dagoena, eh? Hori da dagoena. Lan jardunari buruz zer esan? Bueno, ba hor ere demoskopiarik ez dago, baina inguruak zer esaten didan, ba hoxe. Bataz beste, neguan, 45 bat ordu astean, bulegoko lanak, norbere papeleoak eta bar kontatu barik, eta udan, ba, lasai asko izan daitezke 70 ordu astean, bulegoko lana kenduta. Hori baratze zaintzan, nik hobeto ezagutzen dudan arloan. Abel zaintzan zer, bueno, ba, lagun baten konklusioa jarri dut hor, bera abeltzaina da, aspalditik, abeltzain ekologikoa, eta esaten du, ba, gu ederto, gu jardun erdiagaz moldatzen gara, 12 ordu. Horrela esaten du beti, eta bueno, pues egia da. Eta guzti honetatik ze konklusio ataratzen dugu, ez? Ba, voltatzen bagara iraunkortasunaren bidea diseinatu behar dugula, ba, izenburura voltatzen bagara, esaten dugu, elikadura osasungarria behar bada, poblazio osoarentzat, gehi, nekazaritza iraunkorra behar bada, lurra zaintzeko, ba, orduan derrigorra da baserritar gehiago izatea. Hori da ekuazioa, igual simplekeri bat ematen du, baina hori da, baserritar gehiago, elikagai ekoizle gehiago behar dira. Eta horretara bideratutako lur gehiago, doazpak berean, bai? Baina zelan egongo da baserritar gehiago, lentxoago, aipatutako baldintza hauekin, 100 baino ez bagaran, ez gara batere atraktiboak. Ez gara batera atraktiboak. Ordun, ba paradoja horretara iristen gara. Eta zein da konklusioa, ba ez badago erreakzio bat urrengo hamarkada honetan transizio bat bideratzeko nekazaritza iraunkorrera agroekologiaren bidetik ikusten duguna da arrantzan bajurako arrantza desagertzetik hurbil egon daiteken bezala 2030ean, ba gurekin ere hori gertatu daitekeela. Transizio hori benetan modu serioan eta pauso eraginkorrez ez bada ematen. Horretarako elikadura sistema gai bezala, gai transversala, garrantzitsua behar duen lekuan egon behar du. Eta, claro, kontutan hartuta, ba, gai hau ere ez dala modu individualean konponduko. Hor, maila desberdineko sujetoak gaude, ba, tetik herritarrok bakoitza, ez? Bakoitza eta denok. Kontzientzia gehitzen ari da tokiko elikaduraren inguruan, eta hori postekoa da, baina kasu, ze populazioaren, langilegoaren erosa almena, gero eta mugatuagoa ere bai dago. Eta ez dago edo zeinen esku, elikadura osasungarria eguneroko erosketan txertatzea, gaur egun hori horrela da, beraz hori resolbitu beharra dago, eta ezin du norberak resolbitu da, neurri komunitarioak eta publikoak behar dira hemen, aipamenak baina ez ditugu jartzen, baina bakoitzaren atzetik badaude hainbat
reflexio baserritarren mugimendutik lantzen ari direna, landu direnak eta jarraituko dugunak lantzen. Batetik elikagaien prezioen kontrola ezinbestekoa dela, bai behetik eta bai goitik. Herri jantokiak, hau da, tokiko janari erosketa publikoa, hezkuntzarako zein zaintza sare publikoetarako janari erosketa publikoaren gaia erdigunean jarri beharra dago, hortik asko egin daiteke eta egoera asko resolbitu daitezke baita ere, edota oinarrizko saskiaren antolaketa edo horniketa komunitarioa. Guk nahi dugu izan poblazioarentzako, poblazio guztiarentzako elikagai osasungarriak ekoiztuko ditugun zerbitzariak, herri zerbitzariak, eta aktibitate esenziala da gurea, baina ez dago horrela valorizatua. Bai, herri langileak izan nahi dugu. Abastezimentu lan hori egingo dugunak ez aberatzentzako, ez poltzilu privilegiatuentzako, baizik eta populazio guztiarentzako. Nekazari eta abeltzainak hortxe gaude, gure aldarrikapenak ere hor jartzen ditugu, bakarrik ezin dugu, beraz, eskubide bat den bezala modu osasungarrian jatea, gurea ere bada eskubide bat prezio duinetan eta ekoizten dugunari esker bizial izatea eta ez diru laguntza batzuen pendiente. Hainbat reibindikazio, beste langileek egiten dituztenak, guk ere gure egiten ditugu, ze batzutan badirudi guk asumituta eduki behar dugula, oso lan polita dugunez, eta gustatzen zaigunez, total, berdin da, moldatuko zarete 600 € kobratuta, igual ez. Bai, orduan, hor, konpentsatzeko mekanismoak pentsatu beharko dira. Baina baita ere lanbidea normalizatzeko. Nekazaritza iraunkorra goi mailako hezkuntzan ez dago. Goi mailako hezkuntzan txertatua edo ikerketa eta garapen inbertsioari buruz hitz egiten denean zenbat IGG jartzen da nekazaritza iraunkorrean? Praktikamente batez, Orduan, horiek behar gorriak dira, nekazal lurren kudeak eta publikoa, eskuragarritasuna, eta lehen joanek esandakoarekin lotuta lurraldearen planifikazioan gordetzea, izendatzea eta babestea elikagaiak ekoizteko lurrak. Hor nivel diferentea daude politika publikoetan, batzuk urrun geratzen zaizkigula dirudi, baina egunerokoan eragiten digute Europako erabakiak, orain ari dira farm to fork edo etxaldetik mahaira deitzen den estrategiaren negoziaketetan eta planteamentuetan, etxalde mugimendutik bai ikusi dira helburuetan eta elementu interesgarria jarri dituztela, agrotoksikoen 50%-ko jaitsiera planteatzen dute, ekologikoaren inguruko apustu bat, merkaturatze modu hurbilekoak eta abar, baina gero kontraesan handiak dakartza, ez dituzte kuestionatzen merkataritza itun nazioarteko itunak, ez dira kuestionatzen, beraz uno con otro, txoke handia egiten du horrek. Eta utxuneak ere baditu, nekazaritzan errelebo generazionalaren gaiari adibidez etzaio heltzen, da heldu egin behar zaio, ze hemen adibidez nekazarien erdia, komunitate autonomoko datua da hau, erdia, 64 urtetik gorakoa da titularra. Eta emakumea eta 60 urtetik berakoa titularretan 23% bakarrik. Hori ez da sostengatzen, hori jauzi egiten da. Gobernu autonomikoen nivelean guretzat, guztiz aipagarria da Euskal Autonomia Erkidegoko gobernuen kasua, bata bestearen atzetik, intensibismoaren da ustiategien konzentrazioaren aldeko apustu politiko konstientea egin dute, azkenengo hamarkadetan. Eta sektore honek egun bizi duen kinka larriaren erantzule haundia, ez diogu bakarra, baina bai haundia dela. Eta hori horrela esan behar da. Gaur egun beraien diskursoa da, ekoizpen modu guztiak direla onuragarriak, beraz ekologikoa oso ondo, intensiboa oso ondo, parkatu, hori ez da posible. Ikurriña batekin zuk ezin duzu estali, produkzio eredu toksiko, intensibista, lurren akaparatzaile eta lan esplotazioan oinarritutako bat izan bada produktu hori. Eta
kasu ez gaude nekazari intensibisten kontrako diskurso bat egiten, eh? Beraiek ere nekazaria dira, gu bezala igual. Eta daude erosketa katea handiek jartzen dizkieten prezioen oso gatibu, oso esklabu, kriston inbertsioetan sartu behar izan dira, sartu dituzte, iaia indarrean, eta orain daude zorretan itota. Beraz, behar dituztena dira laguntzak, transizio bat egiteko, ekoizpen eredu intensibistetatik, ekoizpen eredu iraunkorretara. Eta udalgintza da gure ustez politika komunitario eta publikoen urrezko nivela. Horrela ikusten dugu, baserritar agroekologikoen mugimendutik, guk ikusten duguna da behar dugula elikadura herritarron behar izanak eta interesak erdigunean jarriko dituen politiken aldeko kontrabotere sozial sendo bat artikulatu. Aliantza estrategikoak behar ditugu, eragile politiko, sozial, sindikal eta produktibo guztion artean, klabe horretan gaudenon artean, eta posible dela ikusten dugu, baserritarren mugimendutik prestutasun osoa dago gainera horretarako, eta gero hori praktiketara eramateko maila instituzionalean guretzako, ez maila bakarra, baina bai guk urrezko nivela deitzen diogu udalgintzari. Hemen eta orain, nekazaritza iraunkorra bultzatzeko, eta bueno, badaudelako hainbat adibide, ondo funtzionatzen ari diren hainbat adibide martxan daude, elikadura kontseiluak martxan jarri dira hainbat herritan, proiektu arrakastatxu desberdinak daude, bueno, hor herri batzuk aipatzen ditugu, Baztan Baiara, Leitza, Urduña, Azpeitia, Barrundia, ea gehiago ere egongo dira, eta baita ere perspektiba eta planifikazio mailan herri batzuetan jada hasi dira herri planeamenduetarako lurren azterketan elikadurarako lurrak izendatu, identifikatu, sailkatu eta babesteko politikak aplikatzen. Gure ustez klabea izango da udalauen zerrenda zabaltzen jarraitzea, euren artean esperientziak saretzen jarraitzea aurrerantzean ere. Eta EH Bilduk antolatutako jardunaldietan egonik eta udaloiek kasu iaia gehienetan EH Bildu gobernatutako udalake izanik, bai eskatu nahi genukena izango litzakela hau sistematizatzea eta orokortzea. Ez egotea inbeste, orain arte edo egondan bezala, udal bakoitzaren, ekipoaren baitan edo pertsonen baitan, bueno, gai honi zentralitatea ematea edo ez. Bai, gai honi zentralitatea ematea agenda politiko orokorrean da eskatzen dioguna, bueno, aliatu naturaltzat jotzen dugun eragile politiko honi. Gu behintzat, baserritarren mugimendutik prest gaude bueno, aliantza hori sendotzeko. Eta amaitzeko, ez errez, bi aipu bata kamisetan daukat, hau mugimendu agroekologikoak eta argia astekariak elkarlanean egindako lan bada, lurra herriari deika horrela gaude, eta azkenik etxaldeko emakumeak taldetik beti planteatzen duguna, hau ere oso simplea, baserriko lanaren balio soziala aintzat hartzen duen gizartea nahi dugu, elikagai osasungarriak ekoizteak, lurraldearen kudeaketak, eta kulturaren transmisioak duten garrantzia aintzat hartzen duen gizarte bat. Eta besterik gabe, eskerrik asko, jardunaldi hauek antolatzeagatik, hainbat oztopo gainditu dituzuelako, eta bueno, abotsa emateagatik, baserritarren mugimenduari ere honen baita. Jaso ditugu zein izan diren mundu agroekologikotik egindako deiak eta eskerrak eman hiru hizlariei. Zuen hitzaldietan azpimarratu dituzue zeintzuk diren landu behar ditugun alderdi garrantzitsuak transizio agroekologiko honetan eta feedback egiteko hementxe dugu gurekin Joseba Permatx. Ba, hanik eta behin eskerrek asko gonbidatzeagatik eta egia esan igual lehenengo gauz esan behar duala, bueno, oso gustora gona itzela, hiruei entzuten eta aldez aurretik nolabait barkamenar eskatu nahiko nuko zaila egiten zaidala, egin dituzuen ekarpen guzti horiek kontuan hartuta, labur biltzea
bose minututan, ez? Baina, bueno, nik uste dut, eztabaidari bide emateko, ba, merezi duela gutxienez beraiek bota dituzten hainbat idei nagusi azpimarratzea. Nik uste dut, bueno, Inigok aipatu digula eta nik uste dut oso interesgarria izan dela, ba, mailaren gainean jartzea gaur egun, momentu honetan, iaia ba, leku gehienetan lantzen ari diren bai, energia berriztagarriak bueno, gaur egungo energia ordezkatu eta energia berriztagarriak jartzeko ba, planteatzen ari den eredua eta erabiltzen ari diren modeloen gabeziak mailaren gainean jarri dizkigu. Aipatu nola ordezkatze horrek maila batean bilatzen duen, ez? Ba, energia fosilekiko daukagun dependentziarekin amaitzea, baina esan digu, gogoratu digu, eta gero Juanek ere aipatu du, ez? Limite planetarioak ere, bestelakoak ere badirela, eta beraz, erabiltzen ditugun eredu edo modelo hoietan, ez badugu kontuan hartzea, adibidez, ba, olako ordezkatze prozesu batek lurretan edo materialetan dituen ondorioak, ba, nekez egingo diogula benetako transizio energetikoari eta transizio ekologikoari. Ez beraz, nik uste dute, bueno, labur bilduz edo esango nuke importantea dela, ba, berak aipatu duen MDA modelo hoietan edo eredu hoietan, beraiek dimensio ezberdinak lantzen dituztela, eta beraz aurrera begirare transizio energetiko bat pentsatuko badugu, ez dela soilik izan behar, ez, nolabait erregai fosilak bestelako energia berriztagarriekin ordezkatu, baizik eta, bueno, ba, dimensio guztiak hartuko dituen, eta, bueno, justo garraioaren adibideare jarri digu, beraz, dimensio ezberdinak hartuko dituen atal hori kontuan hartuko nuke. Joani dagokionez, nik uste dut berdina esango nuke, maila ba, berean, ez, berak lurralde antolaketaren garrantzia aipatu digu, eta nola ere orain arteko paradigmak ere aldatu behar diran, eta lurralde, bai, antolaketa orain artean egon diren prozesu hoiek, kontzeptualizazio hoiek nola aldatzen diran, benetako metabolismo batean bihurtzeko, eta metabolismo sozial hoiek lurraldeetara berrakoplatzeko. Ez berak itzen du ez autarkiaz, baizik eta berrakoplatzearen beharraz, eta, bueno, nik uste dut bai, hirien antolaketan jarri duen adibidea, ba, herritarrak zenbat mugitu behar dugun, aipatu duenean, edo kontenedoraren metaforan eretzat ere oso, bai, oso garbia, eta, ez, erresa izan da, nik uste dut merezi duela mailaren gainean izateaz. Eta bukatuko dut bere azalpena, ba, nolabait, aipatu duen autosufizientzia konektatuaren, ez, kontzeptu horrekin, ez, iruditzen zait, berrakoplatze horretan, ba, nolabait, kontuan hartzea kontzeptu hori edo ideia hori, hau da, aldugun neurrian autosufizienteak izan behar dugu, eta iristen ezgarrenako konektatu dagoen behar dugu bestelako sare. Eta araztan ikustu dut, bueno, horrela markatu duela ere ibilbide batez. Eta hirugarrenik Maribiren kasuan, nik uste dut bi ideia nagusi azpimarratu dizkigularen norabide bat finkatzerakoan, elikadura osasungarriak guztiontzat nola bermatzen dugun, eta horretarako ere nekazaritza iraunkorra nola lantzen dugun. Ez? Egia da, ba, aipatu dizkiguzun datuak bai, benetan latzak eta gogorra direla, bai orokorrak eta baitari Euskal Herriari dagozkiona, baina nik uste dut ere berak ere markatu duela aldaketa batetarako aukera, bai elikadura sistema bere osotasunean aztertu eta elikadura sistema horietan partaide diren bai herritarrak, kasu askotan, ez, elikadura osasun batetarako gaur egungo bizitza prekarioekin asko kostatzen dena, bai langileak nola lan, ez, nola errespetatu behar diren eta nola baldintza eta bitarteko batzu bermatu behar diren eta oro har ere, ba, guztionetan ere sektore publikoak eta instituzio ezberdinek izan dezaketen papera eta neurri batzuk ere aipatu ditu, ez, beraz nik era oso laburrean eta lehen esan dudan bezala, ba, ulertu behar duzu hainbeste denboran azaldutako eta hain ondo azaldutako hori, ba, minutu gutxi batzuetan labur biltzea, zai egin bazait ere, ba, hau zen ere laburpena, ez dakit jadan, ia baditugun galderak, amakai? Ara ez da baidarekin. Tenemos una pregunta para... Galdera bat dugu Juanentzat. Normatiba urbanistikoa piramide bat balitze,
goian egongo litzateke lurraldearen antolakuntzan, Gasteizeko parlamentuan antolatzen direnak PNV eta PSOEren esku diseinatu egin dute eredu jasanezin bat. Uste duzu EH Bilduk bere herrialde eredu batek beharko lukeela uraren eta mugikortasunaren hondakinen ikuspegi holistiko batekin, besteak beste, edo komeni da pragmatikoagoak izan EH Bildutik eta eslotak martxan jartzea tokiko lurraldeko sistemak etalean egiten duten bezala, edo bio eskualdetan uste dut hor lan egin duzula tresna eraginkor gisa eta behar bada hor gehiago sakondu dezakegu. Iratxek egin digu galdera hau Juarentzat. Egia esan nire ustez egin den gidalerroen berrikuspenak hobetu egin du aurretik genuen diseinua. Uste dut bidea ireki direla eta ez dugulain kritikoak izan behar eta horiek baliatu behar ditugula. Nekazaritzako lurraren balioa aitortu da, Neikerrek lan handia egin du eta igeige handia egin behar dugu, zentzu honetan ongi ulertu behar dugu lur mikrobiologikoa. Eta beste gai asko badaude ere gidalerro hauen bidez jorra daitezkenak. Eta horrexegatik uste dute esan behar dugula hobekuntza nabarmenak egin direla eta zentzu horretan uste dute Euskadin ari direla lan aintzindari bat egiten lurralde antolamenduari dagokionez. Ez soilik estatuarekin alderatuta, baizik eta baita ere esango nuke mundu mailan, Frantzian, Alemanian oraindik oso antolamendu napoleonikoa dute. Beraz, zentzu horretan aitzindariak izaten ari gara. Eta galderari berriro helduz, uste dut, ulertzen dut, orain, dagokigula azpimarratzea tokiko irtenbide horiek. Hain zuzen ere, berrakoplamendu hori egiteko, gizartearen, ongizate nahiaren artean, baina ulertu behar dugu ongizatea ez dela balio unibertsala duen zerbait, berriro definitu behar dugu. Zoriontsu izatea ez da gauza bera leku guztietan, elikatzea Maribik esan bezala ere ez da kaloria batzu jateko gaitasun bat izatea, ez, hori ere jorratu behar dugu. Leku bakoitzan komeni zaigun elikadura, komeni zaigun ura, komeni zaigun energia zertu behar dugu, eta hori guztia landu egin behar dugu. Eta gaur ez dut aipatu, baina niretzat garrantzitsua da homeostasiaren gaia. Asko ulertzen dit, gauzak ulertzen sistema bizidunek, homeostasia erabiltzen dute, bere burua erregulatzeko ingurunean gertatzen diren aldaketen arabera. Ni ona sartu nahi zenean, gorputza jakin du hemen dagoela, orduan temperatura prozesuak aldatu ditu ni ongi mantentzeko eta beste gauza asko egiten ditu. Eta kontzeptu hori oso argi izan behar dugu toki maila zein da gure homeostasia, gure buru arautzeko zenbaterainoko gaitasuna dugu. Eta sistemek ez ditugu sistema normatibo direktiboak sortu behar mugaz beteak. Helburua da trantsizio bat egitea eta trantsizio horretan autoerregulazioa sustatzea. Ulertzen didazu, ez? Ez naiz gehiago luzatuko eta uste dut hori nekazaritzan printzipio bat dela, homeostasia ez da inolako asmakuntzarik, evidentzia bat da. Orain beste galdera bat dugu edozein islarientzat. Argi dago beharrezkoa dela desazkunde paradigma bat lantzea transizio energetiko jasangarri bat lortzeko, baina zen neurri hartu daitezke tokiko mailan desazkunderantz joateko, ez dakit nork hasi nahi duen erantzuten. Berbat da Inigok nahi du. Bai, Inigo hor dugu pantailaren beste aldean. Bueno, bain ego sartu bitartean. Nik esango nuke, berrikuspen bat egin behar dugula sakonean lurraldaren kapitalari dagokionez. Hau da, guk gure beharrak eta nahiak asetzeko ditugun baliabideak, zeintzuk diren, urrengo belaunaldienak, arriskuan jarri gabe. Hori egin behar dugu. Hitz egiten dugu askotan garapen jasangarriaz. Nik esango nuke garapen erruki horra ere badela. Mina ez egiten, nolabaiteko errukia agertza lurraldarekiko eta datozen belaunaldiekiko.
Hau da, nire ustez, da kapitala lantzea, dugun kapitala lantzea, beharretan nahi horiek asetzeko, baina errespetuz. Eta normalean barne produktu gordinean eta garapenean oinarritzen diren adierazle horiek askotan erakusten digute desazkunde batera jo behar dugula, baina agian ongizate mailak gora egingo du, beraz. Hor, bestelako irakurketak egiten hasi behar gara, balioa duten osagaiak eta prozesuak bestela neurtzen hasi behar gara. Bestela interpretatzen eta kontuan izan beharko dugu ea zer den ongizatea gaur egun eta zer den guretzat hobetzea guretzat eta gero etorriko direnentzat. Hori zalantzan jartzen ez badugu, ez dugu irtenbiderik lortuko. Orain arte bezala bizitzen jarraitu nahi badugu, ez dago irtenbiderik. Saiatu gara, mila modutara, baina hori ezinezkoa da. Zalantzan jarri behar ditugu gure kontsumoen oinarriak. Eta produzitzailea jarri behar da lehenengo lerroan garrantzi handiagoa du bera kontsumitzailea baino Maribiko sondo azaldu du gaur egun mendean hartuta daude. Kontsumitzailearen eskaeren mende daude merke kontsumitu nahi dutelako eta sistemak presio horren parte bat bideratzen du ekoizle horietara eta hori maila lokalean kuestionatu behar da. Duenari esateko, ba, bueno, dekrezimentua edo desaskundea, ez dakit, ni behintzat bi dimensiotan ulertzen dut. Bata, ez dela posible, eta ez dela bidezkoa lehenengo, eta ez dela posible, ez da ere fizikoki, askundean jarraitzea, hori ez diogu guk, hori evidentzia zientifikoek ere horrela diote, ez da, eta larrialdi klimatikoan zerbaitegatik gaude, beraz, lehenengo arrazoia hori, baina horrekin batera da berbanaketaren logikan aplikatuta, ez, desazkundearena. Hau da, norbere herrian, norbere hirian, norbere lurraldean, Euskal Herrian, kasu honetan, behar duguna zer da, bai? Eta behar dugun hori asetzeko zer behar dugu? Eta zenbat gara, beraz, zatiketa, bai, redistribuzio logika batean, da gaur egun hegemonikoa dan logika, ez da logika redistributibo eta ekitatibo hori. Igual oso gauza simplea garen aiz esaten, eh? Baina eske bizi dugun errealitatea kontrako logikan instalatua dago. Eta orduan logika redistributibo hori aplikatzen ez badugu, ezingo da territorio bat bideragarria izan edo sostengagarria izan. Ez delako izango bizigarria bertako biztanle guztientzako, baizik eta parte privilegiatu txiki batentzako. Zure txanda. Toki mailatik zer egin dezakegun azaltzeko? Bai, eskerrik asko. Egia esan galderak hitzaldi oso bat emateko aukera ematen digu. Nahiko ados nago Juan eta Maribik esan dutenarekin. Eta jakin behar dugu bere izen bi dimentsio daudela kulturala. Azken batean, azkundean maila makroekonomikoan gertatzen bada. Horrek esan nahi du mikromailan, etxeetan, beharrak eta sistemak eramaten zaitueneko kontsumismo horren nahastura bat gertatzen dela. Gero horrek bideratzen du sistema produktibismora. Beraz, dimentsio kulturala beharrezkoa da, behar hori desaktibatu behar dugu, gehien kontsumitzen den lekuetan. Eta gero badago alde material hori. Gure sistema azteko eginda dagoelako, eta azten ez bada horri atzeraldi deitzen zaio, errezesio. Beraz, inorko ni buruzko dibulgazio egin badu, jakingo du jendeak ez dakiela zer desberdintasun dagoen atzeraldi eta desazkunde artean. Ondasun eta zerbitzuen produkzioak behera egin du, ia herrialde guztietan, emisioak murriztuko dira, inpaktuak murriztuko dira, baina atzeraldi handia dugu aurretik. Orain, zorren, flotagailuekin eta barrekin gabiltzalako.
Beraz, nola desaktibatu desazkundearen derrigortasun horiek, ba hor zientzia ekonomikoak argitu beharko ditu alderdi batzuk eta sistema hau salbuespen bada, azkundan oinarritzen delako normalean estazionarioak izan dira, bestelako sistema. Beraz, gaur egun agian badirudi ezinezkoa dela, baina posible da. Zer behar dugu sistema kongizatera eramango gaituztena, Juanek esan bezala hori subjetiboa da oso, eta lurralde bakoitzen erabaki beharko da, zer da ongizatea, zer lehen etxi nahi dugu, zer sakrifikatu nahi dugu, eta sektoreka, joan behar gara, garraioak, eraikinak, industria, dena zertu beharko da, berraz zertu beharko da, gaia interesgarria, baina oso zabala. Eskerrik asko, azken galderetara pasatuko gara, Pedrok bidali dizkigu Juanentzat, gure bezalako herrialde bateetan, 1,25 barne produktu gordina duguna, eta nazioarteko merkatura begira bizi garena, eta 180-eko mendekotasun energetikoa duena, autosuficientzia konektatua ez da zientzia fikzio bat gaur egun, eta horrengo galdera da, AHT TAF jarri duzu, AHT soluzio mekaniko bat balitz bezala, soluzio adaptatiboen ondoan, baina metafora hori horrek diru asko eskatzen du denongandik, ze iritzi duzu horretaz? Bueno, flotazio linearako eskut bat. Noski, amankaik esan du hasieran, nik zorionez lan handia egiten dut Amerikan, Afrikan, eta horrexegatik nire irakurketa zentzu horretan berezia da. Beraiek ikusten dute zer nolako gaitasun dugun, aberastasuna metatzeko aukera, eta beraiek nahiko lukete saltzea bestei. Beraientzat autosufizientzia konektatu hori bada kondena baten modukoa beraientzat. Beraz, noski, ba, esaten duzun hori, zuk aipatzen duzuna, gai kritikoa da. Gaur egun, Euskadin, aldaketa bat gertatzen ari da. Egitura produktiboa, bada, zatitan, banatuta dagoen fabrika handi bat bezala, lurralde historikoen artean gauza asko elkartrukatzen ari dena, planten arteko distantzia dela eta energia asko xahutzen eta bartzen, baina gauzak aldatzen ari dira, enpleguari dagokionez, sistemaren elementu oinarrizkoi dagokienez, eta hori eramaten ari da zerbitzuetara, baina produkzio industrialari oso lotutako zerbitzuei kanporatu egin direlako, lehen hemen zeuden funtzio asko kanporatu egin direlako, kudeaketa, marketinga, orain kanpo geratzen ari dira. Produkzioa hasiera eramaten ari dira inbatean, beste parte handi bat robotizatzen ari dira, beraz, lanetik energiarako eraldaketa horretan edo aldaketa horretan gaude, hori da gertatzen ari den aldaketa, berriro ere gauza bera. Eta nire ustez hausnarketa handia egin behar dugu eta nik Gasteizen ikusten dut, egon den krisialdiaren ondorioz, Gasteizen batez ere garraioekin lan egiten dugu, Mercedes, dugu hor, hegazkinentzako, trenentzako materialak egiten ditugu, eta orain oso egoera kritikoan daude beste sektore askotan bezala. Eta hor, hausnarketa handia egin behar da, hausnarketa estrategikoa, hain zuzen ere, ez baina jartzen ari delako, edo zalantzan jartzen ari delako, jarduera horiek zenbaterainoko ibilbidea izango duten etorkizunean, baina ez Euskadin nahi duelako ala ez, baizik eta testu inguru aldatzen ari delako. Eta gero, badago beste erronka bat, eta da, etorkizunarekin eta orainarekin dugun hitzordua, lurraldearen kapitaleko osagaiak baliatzen jarri behar, jakin behar dugu, sozialak, gizakionak, irudiarenak, eta lortu beharko dugu nolabait murriztea lotura global hori
lehengaien eta mineralen hornidurari dagokionez eta prestatutako ondasunak ateratzeari eta bidaltzeari dagokionez. Hor, ikusten dugulako hain zuzen ere kontraesanik handiena. Eta ikusita, adibidez, Araba erdigunean, Gasteiz barne dagoen eremu horretan, azertu genuen, zeintzu ziren erdiguneko Arabako produkzioen pixua, eta garraio bideak eta patata ez ziren gehieneko zen zena, pixu handiena berotegi efektuko gasak dira, baina ikusten ez ditugunez, ez dugu ikusten hori dela gehien produzitzen duguna. Tona hori guztiak ez ditugu ikusten, zer esan nahi dut? Eredua zalantzan jartzen duena ez da garraiorako materialen merkatua bera, baizik eta bidera ezintasuna planetak ez digulako onartuko hainbeste berotegi efektuko gas produzitzea. Beraz, irten bide bat behar dugu. Eta irten bide horretarako ekoizpena lurraldeari lotuago egon beharko da eta bilatu beharko ditugu balioa duten jarduerak ez direnak hain mendekoak materialen eta energiaren mugimenduekiko. Eta aurrutziko dut eta abiera handiko trenari dagokionez, hori ere galdetzen zutenez, batira, hori trampa handia izan da estatu honentzat, eta noski, uste dut hausnarketa motelago bat egin beharko litzatekela, baina labur, behar duguna, presa handiz, ez da hori. Salgaien garraioak, garraio bideak behar ditugu, tren bidez, bestera batetakoak, eta jakinda Euskadin ez dela erraza, hemen hori erabiltzea kamioierako, kamioiagian bideragarria delako, distantzia direla eta bar, uste dut hor alegin benetan handia egin beharko litzatekeela garraio supralokalari dagokionez. Uste dut ala ere alegina hor jarri beharko luketela. Ez abiera handiko trenean, eztabaida garria delako, zenbat onura ekarriko dituen, gainera horrek ere asko kontsumitzen du. Kontua da mugikortasuna bera dela ez baian jarri behar duguna. Eskerrik asko, Juan, lehen panelarekin bukatuko dugu hemen, eztabaidarekin, orain atsedenaldi bat egingo dugu eta berriro jarretuko dugu 12ak eta 4ordenetan. Urrengo panelean lurreratu egingo gara eta transizio ekologikoa ikusiko dugu nola garatzen den gure lurraldean. Atsedenaldiaren aurretik eskerrak eman nahi dizkiet berriz ere hizlariei eta baita ere pantailaren beste aldean zaudeten guztiei eta baita ere talde teknikoari posible egiten duelako nazioarteko biltzar hau errealitate bat izan dadin. Gero ere gogora ekarri bai panel hau eta bai aurrekoak eta urrengoa ere eskuragarri egongo dira Euskal Herria Bilduren YouTube kanalean datozen asteetan eta aukera izango duzue berriro entzuteko hemen esan diren auzi guztiak. Eskerrik asko eta 12ak eta 4ordenetan itzuliko gara.